Una hiru bertsu neurri eta doinu librean kantatzeko duzun gaia. Zuretako zer da eskola? Zuretako zer da eskola? Hiru bertsu nahi duzun neurri eta doinuan. Berriz itzuli beharko dugu Baionako ikastolara, han nere ama zen andereño, neretako azetraba. Etxeko lana ez duk egin gaur, gorputz guzian ikara. Zer da ikastola, zer da ikastola, erantzuna eges ara. Kurtso orenak kentzen badira, askileku goxoa da, askileku goxoa da. Baionan pasa 5 urte oiek, ez dira izan debalde. Nere ustez naiz formatua ta, nere buruaren jabe. Baina han ama ikusi beharra, egin baiti dazu galde. Etzen biziki gauza erresa, etzen beti nere alde. Nere amarekin egun guzia, nere ama izan gabe, nere ama izan gabe. Leku bitxia bada kanpotik, bizi dugun ikastola. Frantsesa ez da biziki maite, etsaia da Coca-Cola. Ikasten dugu gure zainetan, da euskaldunen odola. Hortik pasa naiz eta arro naiz, ez delako edonola. Besteengandik ikastea da, den egiazko eskola, den egiazko eskola.